bigarren buelta Legazpiko udalari Kerman Etzai. Zakitu Urretxuko plazan ulertu digun, plazan esan dako, no... Kerman Legazpiko plazan esanik. Yo me estoy igual, si no es a ti, es al lince. Y ahora al Kerman. Egunon. Egunon. Hostia. A tope, torrea. Esan dio nik eria bergatu segun Urretxuko plazan. Sí. Bueno, eritxi da. O sea que... Listo. Egunon danoi. Zitera gustu. Teire artera. Aiatu berri gea. Ben, biziklisten tridentearekin. Kerman alde batea, eta MKL bestera. Gaurna honi ez askoako uste, atzo 16 kilometro. Ba, plof, zaude. Berdin, atxalen plaratzan. Ni ontxo bila. Ni atzo loinon da eskurritxon bazkadun, hasi ni potentera. Ona. Iritsi gea, nire beldur pasarteik handien izan zen aldapa honetara. Oin erraztu indizu pista irikidu eta... Oin dana, lixo, olimpiada on batzuk iteko mogun. Ba, hemen on ja. Zure bideo ikusi zuten gorka eta esan zuten, pobrecillo, guazen bidea pixka txukuntzea gorka gatik. Arrazoi hau Kermanek. Diputazion kontaktu dauzke eta... Bidiklistak eragile. Horia. Biaga. Izubiaga eta gero... Tubobide. Tramo 0. Tubobide tramo 0, tubobide... Ez da O bat izango. O de hospitala. Ez dakit. Euskera zatxe gabe da, ez? Bai. Zer dago hemen, Gorka, zer dago hemen? Graba, de primera mano. Ikustezu desprendimentu hau? Bai. Bidene bat zeren inda, makinakin. Bai. Hanik indakoa da, hobena. Izabil! Me cago en dio! Hau naturala ez? Grabatu markak. Hau izan zan. Hemenengo dira bendik. Hau izan zan kulpablea ez? Utentzaia erdinek, hauta. Da ikustezu hau, la cabeza te hace lo siguiente. Zeiten ditu. A ver, vídeo para novatos, ni bezala. Según vas subiendo la rampa, estrechito, vas cansado, la rueda va y pipa. Y tú ves esto, arriba, te dices, hostia. Si yo piso aquí, gurpiak ingoit, zat, eta bera, desprendimiento. Eta guain, entzun dut, hasi dela jartzerain diputazio pistatan olako harrik. Porque azkenen makinak hartzean aino kriston dirutzarra da, desprendimentutako okiteko. Urdu nahi jartzen kada poko lako harrik, jendek denboran poderioz juteko egiten ja makinen lan hori. Horitzen da makuitza ja... Bai. Ahí estamos! Izan zan una caída así, o sea, de morros, esan dezagun. Eta horra indik ikusten die baitu. Hortan, Gorkan, Distintos niveles, oinak. niveles de la... Hori da, Barri ikusten die... zure izinenekoa, beste material izanekoa. Hori da, nerek die lehenengo bik. Bai. Horri ikusten die ja bi hankantzulok, Bai. Mikel Erreskata etorri zan arte. Hori da. Eta bueno, landare hau azin da. Bai, hori berria da. Landare hori berria da. Bueno, horre... Orduan landare horrek baizen bat behar Entzen du. duen zure lana. Hori da, zure omenen. Irten do. Gorkaren garoa, bueno da hori. Gorkaren garoa.
Epa! Ui, bai. Usi deuziala de los supervivientes oaindik aguantatzen dola tija teleskopika gabe. Bai. Eta oaindik etzea... Zetelako probau. Mundu guztiak esate ben probatzen detenen, ja pasako nezala lado oscuro, baina ez dut probau eta ohituta... Raro da Mikelek zeditzea hortan, Zer? La zu beti zean como raro pa todo eso. Zer? Palo común, jendek erabiltzen donako zu beti martzea lo especial. Ba, nik ez dauke doblea. Dana doble. Hori da, danak doblea, Mikel ez. Orbea Alma edo Oiz, ez, Mikel Laufey. King of the mountain. Ojo. Gipuzkoan igual dauke beak eta beste bat ikusi genuela hemen ingurun. Itxasoko beteten, Bai. tipo bat, etorri zan Mikelei, bueno, basatea ikusten ziula. Bai. Zeuken Laufey bat, kasualidadez. Ez dakigu erosizon Mikelen bideoa ikusi eta gero. Hori zakigu. Beak esango dugu. Bideo, eskeraz bazekin, Bai. bideo ikusten bazare, jarri mesedez komentariotan, zergatik erosi zenun Laufeia. Ea Mikelen bideo ikusita gero izan ote zan. Baiezko balin bada, korreo, Orbea. Vale. Que nos dé un botellín o... Claro, zerbait, ez? zerbait. Hor dijo, Eskerman eta Gorka izubirako biden lehengo aldapan. Bagoaz. Bai, Jokerman, Gorka ja faiatu do, eta Kerman gora eta gora. Ni esku batekin, aberri hotzen deten. Oez? Mikelek esku batekin goraino. Ai, bai, ba. Hartu. Ai, otra! Baina ja ez da esku batekin. Bueno. Jode. Baina trampas, tu. Bueno, azkenengo aldapa. Mikel, nire bai esku batekin. Bai, Taka. ya no bazela, bai. Ja no. Nire bai, esku batekin da GoPro eskun. Desnivel pixka badago, Bueno, Gepesen arabera pendiente del 16, tu. 16. Que putos gepeses. A ver, gero hortze hartzen da. Hombre! Biziklistak! Torri, nekin. Erakutsiko dizugu, naiz eta zegan izan hau, esan dezakeu kasi Legazpiko dela, ez? Ez digula inork ikusten hemen. Bueno, Legazpiko toki politxenetako bat. Yellowstone. Parkea. Parke Natural de Yellowstone. Arriori parkea, Yellowstone. Eta orain erakutsiko dizkizu hau, Yellowstoneko toki gehiago. Yellowstoneko ura. Obena. Yellowstoneko goroldioa. Itzela. Yellowstoneko harria. Deskantzatzeko. Itzela. Mendikan eskubitu hartuta, noaka juten da? Hortu jutentzea, lehen esan dizutena andraitzeko pasora. Baina biziketan jundek ez pista hartuta. Eta gero hor dau lehen esaten izan bajada bat oso, baina da tekniko. Beste ateako utziko dugu. Izubiko garoa. Akainak harrapatzeko, perfektoa. Garrapatak. Pazientzia pixka bali maukezue, todo lo bueno, no te espera.
Izubiko bista acojonante. A ver, Mikel, explika eguzu nola sortu zen Izubiko espazio hau, ez? Lehen egon gehan erakusten, Yellowstone txiki hori. Aurrekon kontau ziaten, glaziazio momentun, hau dana, ben ikusten da eskina hortatik eskina hortara, hor ero izan dana, eta gehatu zen hemen. Eta horretik dago hemen plana da hau, horretik baita egongo da desprendimentua hemen beran, egongo dialako lurrak baituta. Justo hemen beran da desprendimentua. Bakarrik falta zaizu esatea gentilen lana izan zela. Ez. Imaginación al poder. Bueno, ez dakitola izango zano, ez? Baina, bueno, bai izan daiteke, itxura izan daiteke. Ze tokatzen da bain? Olimpiadak. Bueno. Bideo da Olimpiaden jarraipena. Aurreko ingen duen, bai, Osea que- aldapa gora ingen duen ura. Horrek esan nahi do, tokatzen dela. Aurreko ingen duen beran, ontan goran. Baina ezin dugu aldapana, asfalta guin digutelako, kasi. Bai, baina meningo da bain. Bai. Baina bi haudeu Olimpiada joko berri bat. Aurreko Mikel etorri zan, oin gontan, Kerman. Fuerte etorri da, fuerte Atleta etorri da. potenteagoa. A ver, Fuerte a ver, gosalduta. Baten batek Bai. imagineuko do. Zer, Zer Olimpiada joko daukon gaur. bueno, makilla dauko hemen, zeo zeingo du. Hiru adar. Oso ondo. A ber zeinek ateatzen duen lodiena, venga. Hartzen dezuzuk bat. Bai. Hartzen denik bat eta gelditzen dana beretzat. Tentzioa... 3 makil. Zukateko zu lehenengoa, honik. Venga, ba, nik hartzen dut. Ze, luzena daukena lehenengoa. Bai, Vale. luzena ateatzen dena. Luzenetik motxenea. Bai. Ostia! Venga, horka. Eta Mikel? Horka luzena, ni bigarren, Kerman hirugarren. Ni lehenengoa. Bai. Eta, karo, dago incertidumbre bat. Paloa puskatzen bada lehenengo jaurtiketan. Bueno, ba... No es una marca para estar orgulloso, pero bueno. Bueno. Uy. Gertu. Gertu, baino irabazi egin du Mikelek. Ke cabrón. Casi. Estiloa ondo junda, Vale, bueno, casi nerea moitu ezu, Hemen. Ah, hartzezu el del caño más gordo, ¿no? El palo más... Oinkermanek. Uepa! Legazpiar bikotea. Eta aurretxukoa, hirugarren. Aizeak frena bina, tío. Mikel Garaie. Beti garaie, hostia. Bigarren ronda ingo aldeu. Zen da, bigarren kirola. Lehenengo ja Garaia aukideu, zorionak. Beti iguala. Rebantxa nahi deu, Beti rebantxa iguala. nahi deu. Eta guain tokatzen da, Oain pixua. Arrie. Arri. Bueno, guain ja la inversa. Egun... Arria botatzuten ez ditut la vuelta ematen, ez? Ola jartzen dira, ez? Bai, Horritzen da... Zumarragako kirolari gazteak. Bai. Venga, aurrera. Hortxe gure Kerman! Oibo, adio! Nune mando edo nun geraudan. Nik uste hemen dio jodola, Horren baite, bai, horren baite. Hor da, lurra altzatuta, eta makiltxo bat jarriko deu. Hortxe, Mikel jaurtiketarako prest. Badoa. Eta arrie. Bueno! Jesus! Badoa emozionatuta. Algea etxea juntzu zenen, porque ez da txupera behar. Han, zean atzen ez dau izaki bizidunik, ez? Balin badao, bizidun izatetik utziko. Venga. Ah.
baino. Kerman hor, amenazauta, me cago en Dios. No baiten. Buena broma, moitete. Zela zaldi matio hola. Hostia, qué peligro. Gorka, ze jaurtik eta izan da hori. Hainbeste indarrak heldu gauza itela hor, tak, engantzauta. Kerman, peligro. Nire bizitza ikusten pasatzen begin aurretik. Joder. Me han descalificado. Susto ahora mandibuzu, me cago en Dios. Eskerra zuk asko hazen duken. Nik asko nuken, por si acaso. Kermanek ez. Hori da txala fiatzen, jabazekin zezet horren. Hostia. Hostia, Gorka. Hemen jarri dizue. Joe, lujo. Azutzako. Venga, deskantzatzeko. Erki asko, Ojo. Utiginare, utzillate, venga. Epa. Har zerbeza dauken. Eba. Izubiko. Hombre. Izubiko, bera. Ordu erdi ongana betetzeko. Goiza ondo bukatzeko, tragotxoa eta bezitxoa. Zer daukeu gaur? Kroketak eta? Guindillak, soltan. Guindillak, seguro dela. Pepinillo. Guindillak, Gorka, mesedez, Piper berdek. Guindillak. Vale, va. A ver, vídeo pa novatos, nire zela. Gurpiakin goit, zat! Eta bera, desprendimiento. Glaziazio. Oso bertzen atzen horre. Iratzera planta bizenda. Mikel, el Sosainas de la dupla de biciclista. Es que... Esta vez te la ordena, Ja. Txorro horrekin zenen. Yo, uy! Baina. Kerman hor. Habitik eroitako, zatitxo bat, dala. Cojonante. Uepa! Yo, uy! Zubi. Euna ondo bukatzeko. Goiza, ondo bukatzeko.